Hilketa baten urteurrena gogoratu behar dugu jarraian. 46 urte bete dira gaur, polizia batek Vicente Badillo errenterian hil zuenetik. Vicente Badillo Francis, errenteriako transmugimenduko kidea zen, eta Apolo diskotekan zegoela hil zuen polizia batek 79an. Eta Francis gogoan, Francisaldia zikloa antolatu dute errenterian, gaur hasi eta larun batera arte, memoriarako, aldarrirako eta ospakizunerako hainbat ekintza antolatu dituzte. Bikote, bazenuten zuek Francisaldiaren berri? Nik bintzat ez, Francisaldiaren berririk ez. Nik bai, nik noski, nik Francis oso gogoan dugu, oso garrantzitsua izan da gure borrokan, eta pasaden urtean nik Francisaldian parte hartu nuen, show batekin, eta zoragarria izan zen, eta ziur nagoa urtengoa, are zoragarriagoa izango dela. Goazen gaiarekin aurrera, Vicente Badillo Francisi buruzko Inkognita izeneko dokumentala estreinatu baitute, Francisaldia aipatu dugun zikloaren barruan, eta zuzendaria hementxe dugu gurekin, gonbidatu egin dugu, biba, Julen Gorosabel. Kaixo, Julen. Apa, Julen. Arratsaldeon eta ongi etorri. Julen, maiatzaren 27an estreinatu zenuen dokumentala. Okerrez palima gaude, zer moduz joan zen estreinaldi hori? Oso ondo, oso hunkigarria izan zen, pertsona pilo bat bildukinan hor, eta gainean nire dokumentala La muerte de Mikel, 80. hamarkadako pelikula ezagunarekin batera bota zuten, eta oso hunkigarria izan zen, tematikoki guztia batera zijoan, eta ia esanik ez nuen pelikula hori ezagutzen, baina aintzinari izan zen hainbat kontuetan, beste hainbat gauzengatik, Imanol Ariasekin batera Fama izeneko transformistadea azaltzen dalako, eta aurtengo Francisaldiko edizioan Fama omendu nahi izan da, eta gaur bertan, justo Francisen hilketatik 46 urte betetzen diren egun honetan, errenderiko udaletxean omenaldia egin diogu, eta oso hunkigarria izan da. Eta dokumentalari, Francis Badilloren omenezko dokumental honi, Inkognita izena jarri diozu, zergatik Inkognita? Bai, bere garaian, Francis, aldizkarietan eta bestelako publizitateetan saltzeko edo, erabiltzen zuen esaldia zen, la gran incógnita del mundo del espectáculo. Eta, hitz hori hartu nahi izan dut, hitz joko bat egiteko, ze egia da Francis inkognita bezala esatzen zuela bere budua, baina gero duela gutxi da arte de baita, Xabier Susperegik bere inguruko ikerketa egin duen arte, egia da guk geuk ere ez genekiela bere aurpegia nolakoa zen, ez genekien zehazki bere bizitza nolakoa izan zen, eta dokumentalan bitarte, inkognita hori argitzea izan da helburu, ez? Eta ze forma izango du dokumentalak? Linealki kontatuko duzue bera hiltzuten arte bere bizitza, edo nola kontatu duzu hori? Ia esan, hasiera batean dokumentala nahiko luze eta, datu askorekin egin nahi nun, baina egia bere inguruko informazio gehiagirik ere ez dagoela, eta denborarekin konturatu nintzen, azkenian Francisaldiko helburua hori dela, ez? Belaunaldi ezberdinen arteko zubiak eraikitzea, eta azkenian ez pentsatzea da, gazteok guztia asmatu dugunik, eta orduan dokumentalari jarri dioan abiapuntua ezberdina izan da, ulertzea, azkenian nire ikuspuntutikan Francisek niri zer irakatsi iran adierazi nahi nuela. Eta hortikan abiatuta, dokumentalaren lehenengo erdian nire haurtzaro eta nire etzadoi buruzko hausnarketak ite ditut, eta bigarren erdian Francisen figura nola deskubritzen duen erakusten dut, ez? Azkenian, iruditzen zait beti gaudela Amerikako estatu batuarrei begira, eta egia da hor gauza asko gertatzen direla, baina sinisten dut, azkenian denbora guztian estatu batuei begiratzeak geude euskal kultura gutxiestea garamala. Eta niretzako oso importantea izan da Francis eta Fama bezalako referenteak topatzea, ni neu ere akonpainatu dago sentitu nahizelako, eta badirudielako Euskal Herrian ez dagoela ezerrez, eta ez da egia. Euskal Herrian referente piloa daude, baina ez dira azaltzen, ez diegu begiratu nahi, eta nik uste Francisaldia bezalako ekitaldiak oso garrantzua diela euskal kulturako erreferente queerrak ere baita deskubritzeko, eta gazteak eta zaharrak batzeko, ez? Beti aparte gabiltza eta ez da horrela izan behar. Eta erakusteko ez dela zerbait modernoa, ez? Jendak esaten duzu modernoak zareten eta ez gauza berriak, gauza hauek ez dira berriak, betidanik egon dira, baina ez dira erakutsi, ezkutatu dira, erakutsi behar ditugu. Eta adibidez, Famaren kasuan, Fernando Telletxea, bea errenderitikan juntzan oso odimen txaradekin, oso gaizki pasazuelako, eta gaur egun udaletxeak omenaldi bat egin nahi izan dio, berak ere ulertezan, errenderia ez dela 80. edo 80. hamarkadan ezagutu zuen hori. Hobetu dela, gauzak aldatu diala, eta joder, gaur txistuekin hartu dugu udaletxian
alkatearekin batera, nik ere baita eskuan mandiot, nehar ez hasi da oso unkigarria izan da. Eta, ez dakit, nire sabelak esan dit, Julen, hau ondo dago. Osea, aigea iraganeko mina sendatzen, eta horretarako elkarren laguntza behar dugu, eta kolektiboki sortu behar dugun memoria berri bada, ez? Julen, mina Franzisena. Bai. Eta ezagutzen ez duenarentzat, nor zen Franzis? Franzis zen Jaenetikan zetorren transformista bat, bera Valentzian, Zaragozan eta beste hainbat tokitan egon zen, eta, bueno, hil zuten garaian, 3 hilabete ustez, zeramazkila, errenderian, berak Apolo tabernan lan egiten zuen, eta, bueno, beste hainbat lokaletan ebete bila zen, Pasaian ere bai uste dut, eta egun batean, hor polizia nazional bat zegoen, 1979ko ekainaren 10ean, eta, bueno, polizia horrek beste kopa bat nahi zuen, baina ja taberna itxita zegoen. Eta orduan horko zerbitzaileek esan zion nahizu, kopa gehiago ez. Eta orduan pistola bat atea zion. Eta polizia esan zion, bueno, beste kopa bat ematen ez badiazu, pistolarekin hilko zaitut. Eta onduan Franzis zeon, montauta, eta taberna jasotzen, ez zebilen labinean. Eta esan zuen, ez, norbait hilbarra dezu, hilnazazuni. Eta orduan antzaenez, esaten da, poliziari pistola, disparu zitzaiola edo, eta, Franzis hil zuen. Eta justo gadai hartan, Amerikako estatuetako Stonewalletik 10 urte pasazian, hemen bazeon zehozer egiteko grina, baina indikan etzan ausardia hori batzea lortzen, eta, gertakadi honek mugimendu guztia sorrarazi zuen, gaina indikan ia astebete da Gladys del Estal hil zuten ere baita, izan zen oso momento, pilpilean zen momentu bat, eta gero jakin izan dut, polizia honek epaia jaso zuela, 8 hilabetetako espetxe zigorra ezarri zitzaion, baina, polizia zen ez libra hoin zen, eta ez zen espetxe da june egin. Eta, gertakari hauek erakusten digute, asko betu degula, baina duela ez horren beste, gizartea oso bestelakoa zela, ez da. Badiru zoritxarrez horrelako gertakariak behar direla lokartuta dauden garunak eta buruak esnatzeko. Badaukagu zatitxo bat, zure dokumentalaren, inkognita dokumentalaren zatitxo bat, ikus dezagun, hau da, inkognita. Harrigarria iruditzen zait, orain arte zu ezagutu ez izana. Zutaz sekula aitu ez izana. Horregatik idazten dizut gutun hau. Niretzako erreferente bihurtu zadelako jada, eta herriak oraindik gogoan zaituelako. Orain gazteok zuen oinordetza jasotzen ari gara. Letek zioen bezalaxe, gu sortu ginen enborbedetik sortuko dira besteak. Julenekin hitz egiten nahi naizela, zude beste plaka. Hortxe, inkognita dokumentalaren zatitxo bat. Albina, ez dakit hau esatea okerra edo zuzena den, baina antzak hartu dizkizuet, pixka bat? Bai? Bai, pixka bat, iruditu zait. Bueno, bazte marabila, Estilo antzekoa, edo esan nahi dut, azkezian travestiek ere, estilo oso desberdinak dituzue, baina antzak hartu dizkizuet, bai? Baina, asko ikasten dugu gu baino lehen egon diren travestien gandik, adibidez nire kasuan Jogurina Boroba oso garrantzitsua izan da, beti izan dut, eta baita Frantzis eta beste asko, ez? Orduan, haien gandik ere asko daten dugu, eta, polita da ikustea, ez? Nabaritzea. Bai. Julen, nola nahiko zenuke gogoratzea Euskal gizarteak Frantzis? Pertsona ausart bat bezala. Nik nahiko nuke jendeak ulertzea, Frantzis bezalako bizitzak behar izan ditugula, gaur egun ditugun eskubideak lortzeko, ez? Gaur bertan famadi esan diot, zude sufrimenduari esker, gaur egun ni zoriontsuagoa naiz. Ez naiz zeharo zoriontsu, baina ba naiz apur bat zoriontsuago. Eta nik uste gaur egun jaiotzen dian umeek, bizitza pentsatu nahi dut, errezagoa izango dutela gaur egun borrokatzen ari garen horregatik, ez? Azkenean ez da bizitza individual bat, gu azkenean ez gaurren bereziak. Behar ditugu besteen aportazioak geude zoriona ere baita edatzeko, ez? Eta nik uste Frantzisen heriotzak, gertakari tamalgarria den arren, zozer positiboak ari ziola Euskal Herriari dela bihotzak piztea, ez? Eta kaleak geude egitea. Julen, inkognita dokumentala, non ikusi ahal izango dugu? Ointxe bertan, Bilboko Zinegoak Festivalean hautatua dagoen dokumental bada, eskerrik asko. Eta orduan, Zinegoak Festivalak duen gauza oso positibo bat, da behaien filosofia dela, kultura herri eraman behar dela, eta ez herria mugitu behar dela kultura da. Orduan,
zinegoaken barruan edapena dagoen saia dago, eta orduan bertako katalogo guztia Euskal Herri osoko herri ezberdinetara zabaltzen dute. Eta zuen herrian edapena dagoen jakiteko edo ez, zinegoak.eus web horrian sartu eta bertan ikusari izango zuen. Zoragarri, Julen Gorosabel, eskerrik asko benetan bisitagatik. Eskerrik asko zuei. Francis gogoan izan dugu gaurko egunean, nola ez, eta inkognita dokumentala, hortxe daukago eskuragai, mila esker. Eskerrik asko, Julen. Zoragarri, urrengo arte. Mila esker. Urrengo arte.